Egunon denari, hemen txai gira berriz, bidezatu egunon erraitera. Bibi eta biak, egunon aurrak, ebe joga pixka bat egiteko etxetik, ze oino ez da ikastolari. Berazza, ebe etxetik egiten dugu joga pixka. Bo, kontent zira, Bibi? Bui! Ah, konta da, Bibi, ere. Orduan, badakizu ezer? Gaur, zirkoko animaliak ikasiko ditugu. Edo, eginen dugu yoga zirkoko animaliak bezala. Prestaizte, ebe horretarako badakizu ezer? Ebe, xutik ezareko gira. Ale, zatu, Bibi, eta pixera. Ebe, begira, ebe zirkoko animaliak bezala egiteko, bo Bibi, jarriko zira pixkator? Bai, ara. Ebe, bakizu ezea, zirkoko animaliak bezala egiteko lehenik gorputza esnatuko dugu pixkabat, eh? Begira, bakizu ezea nor nahizea? Bai, siminoa, Bibi bezala. Ia zangoak mugitu pixka bat, besoak mugitu pixka bat. Ara, bada, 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 bada. Eta begira, gau, gure zirkorat badakizue, zen animalia etorriko den lehenik. Egibi, badakizue, gatua. Eta gatuak badakizue nola egiten duen, begira, pizkaren zura zilatzen duela eta aintzinerat begiratzen du. Bizkarre zura borobiltzen du. Atxartzen du. Miau, miau. Eta gero bizkarre zura berritz borobiltzen du. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Eta, badakizu ezer. Ebe gure urrengo animalia egin aintzin, tangoak pixka bat, ara mugituko ditugu hola pixka bat esnatzuko. Eta besoak ere. Ja, itzuli aintzinerat, gibelerat. Txinerat berritz, eta gibelerat berritz, eta begira eskuak. Lehenik egunon, eta gero, lokartzen dira. Tak, tak. Eta gero, itekitzen ditugu alboetara, eta izten ditugu ateak bezala. Txagero, itzuliak egiten ditugu. Eta barakizu ezer, bapatean, pinpirin bat etortzen da gelarat eta begira. Lehenik ezkerretara begiratzen dugu, ja nuna arkitzen dugu, gure pinpirina. Begiratzen dugu koruz, gero eskuin, eta beruz. Ikusi duzen pinpirina? Nire txera ez da etorri. Ia berriz, beruntz, eskuin, gainean, ez da hor, eta ezker. Ikusi duzu, pinpirina? Nik ez. Badakin hori galdetuko dio dan. Begi anti-antiak baditu eta hainitz ikusten du. Untzari. Untzo jauna. Ikusi duzu, pinpirina? Begiratzen du untzak eskuin. Begiratzen du kosoki, eh? Ezker. Ontzo jauna, ikusi duzu, pinpirina? Nik ez. Ontz handeleari galdeginen diogu.
Begiratzen duen zan bereak ezker. Gusoki. Eskuin. Ikusi duzu? Eta orduan bibi. Zukeraz duzu ikusi pimpirina? Nik ere ez. Ez dakit munden. Ez dakit. Ja berriz, denak elarrikin. Ez dakit munden pimpirina. Ez dakit. Kukina da pimpirin hori, eh? Ara, bon, beparakizu ezak. Atxatuko gira eta begiratuko dugu. Ia, zangoen artean, zangoa pixka bat irikitzen ditut, belaunak plegatu eta pimpirina hori da. Ez dakit, begiratu ezke, eskuin, pimpirina hori da. Ezker, pimpirina arrala. Nik uste gaur gure zirkora ezkera pimpirinik etorri. Baina, badakizuen nor etorriko den orain? Ia esnatzen duzuen. Triparen gainean. Ibiltzen da eta zigizaga lerratzen da. Ia nor lerratzen aldean. Sugeak bezala, ja? Suduretik atxabot hartzen du eta ahotik botaz. Ja berrit? Eten aldugu berrit, iaia. Eta mi atera zoren. Eben nik bibi, maite ditut txugeak. Da horren, badakizue nor etorriko den gure zirkorat. Lehenik nik uste, txango bero bat eman beharko diegula, orain arte etorririko lagune. Gatua, bibi, untza, pimpirina ez da etorri me txalo eginen diogu ere. Eta, sugeari, ja, txalo bero bat deneri eta ongi etorriak gaurko zirkorat. Horren, badakizue. Nor gehiago etorriko den gure zirkorat? Biziki beldurgarria, eta ni beldurtzen naiz eta kukutzen naiz. Ia, lanpataka etortzen naiz. Parean dut eta animaliako beldurra behiten du. Ia berrit. Badakizu ezer, animaliako aztaparak bat ditu. Eta horro antiak egiten ditu kesu delarik. Beraz, asmatu alduzuen orden edo nor izaiten alden. Epe begira, nire, oine gainean jarriko naiz, aztaparak aterako ditut. Eta begira, suduretik atxartuko dut, eta ahotik bota. Leuna. Iaia, berriz egiten aldugu? Kasuenan, leoinak hainitz maite du mi ateratzea. Beraz, atxak kanporatzen dugularik eta aztaparrak ateratzen ditugularik, mia tiratzen dugu. Ados, iaia beste behaldiz egiten dugu eta beldur eman behar da, entxatuko gira, hola, kesu girela, ia adierazten. Ados, bat, bi eta hiru. Uau.
boy, bedur garria da leo. Ia berit, bat, bi, eta hiru. Txalo bero bat, gure leoinaren zau. Aio, aio, leoin jaunat. Ia, orain. Norbait entzuten dut. Eta. Ia asmatzen duzuen nor izaiten alden. Lau pataka ibiltzen da. Ia, ia, xakurra bezala. Baina... Horrela egiten dut. Badakizue, asmatu duzu nori zeiten alde. Ebe bai, zaldia. Ia berrit. Nire hau zuaren xako bat zak kontent. Eta? Zaldia eta. Zaldiari ere txalo eginen beharko diogu, zuna bezala pixatuko zaigu. Hale, txalo edo bat zaldi jauna. Edo zaldi handeria ere. Ez dakigu, ez dugu begirat. Eta barak izanera. Horain. Norbaitek errandu. Nor izaiten alda isiltasuna maite duena? Baditu horrela hortza handiak. Hainitz maite du lo egitea. Ja? Lapina loda. Ja, pausatzen dut nire burua lurrean. Eta isil-isilik. Pausatzen naiz. Eta gure lapina. Hainitz pausatu da. Eta Loatzi bat egitu. Eta Horain Atxartzen du esnatzeko. Horain goan, ez da biziki zirkoan bizi, uretan bizi da, baina? Bardin da, jogan, gauzak asmatzen alditu hori da bikaina dena. Orduan, badakizue, nor etorriko den, orain gure zirkorat, olagarroa eta olagarroak, bere besoak eta bere zangoak, mugitzen ditu uretan. Bai, bikain. Ja, berriz, berriz, igurtzi, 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 igurtzi besoak eta mugi, mugi besoak eta zangoak. Eta gero, bibe launak plegatuko ditugu. Eta pandartzak bezala. Kulunkatuko gira. Ezker eta eskuin. Gure bizkarra goxatuz. Yeah.
Badakizu ezer? Nik ainitz maite dut bibirekin zerbait egitea. Da xer naizek aita amekin edo aizpa edo anaiekin egiten alduzuela etxean. Biziki irribarria da. Begira. Triparen gainean ezari. Eta goxatu. Aita amakulunkatzen diren bitartean. Gu lasai, lasai egoiten gira. Eta badakizu ez, eh? Begira, senditzen duzue nola ama edo aitaren tripa anpatzen den, atxa hartzen duelarik eta nola tipitzen den? Ia, senditzen duzue? Horretarako behar da, isil-isilik izan. Eta bere atxa entzun, bere tripa senditu. Eta ia zuek ere egiten alduzue, aita edo amare triparekin batera, berak tripa busatzen duelarik, nik barnerut sartzen dut nirea, eta atxak kanporatzen dut. Eta aita amak tripa barnera sartzen duelarik, nik nire tripa anpatzen dut nire, atxarekin tripa anpatzen dut, olentzero bezala tripa, borobil bat egiten dut. Eta sunduretik atxabotatzen dut. Eta gogo-sogo-sogo egiten naiz. Eta amak egitatzen alduzue, bizkarra, burua, goxatzeko, perekatzeko. Zangoak lurrean ezartzen aldituzue, oinak lurrean ezartzen aldituzue. Ara. Eta hori da gaurko gure yoga saioa. Ebe ama ikastorako entzat. Ados? Beraz, Virginia, Teresa eta Pelinen gelako entzat. Bo, ebe izan nuntza eta poti handi bat deneri eta belasai segituko dugu. Bibirekin entrenatzen eta yoga kurtsuak zuei igortzen, ados? Are, aio, izan utxa!